Fran Sinatrari ahotza esaten zioten. Gure gaurko gonbidatua ere ahotza da. Abeslaria bai da. Ikusi, ikusi. Baina aldatzen badizuet hitzeiteko modua, pensarán que esto no es nuestro. Euskaldun no. Gure gonbidatua ere ahotza da, ahotzarekin horrelako gauzak esaten dituelako. Berunik gabeko gasolina, 85 aukeratu duzu. Ai ama, zenba gauzeako balio duna hotza gelagunak, ai ama. Kaixo lagunak, eguerdion, da Oskar Goikoetxea, ongetorri, zer moduz? Oso ondo. Bai, bai, bai. Fran Sinatra, ahotza zan. Bai. Zure zan dezakegu, ahotza zehala gaur egun, ez da? Bueno, ez dakit, ahotza gorputza dena da izela, baina, bai, bai. Pixko ahotza da... Ahotza asko da zure ogibidian, ez da? Ez kenian, bai. Abeslari, jartzen dituzu liburutako ahotzak, autoetako ahotzak, danetik, ez da? Megafonia, goi museotan, guen jemen adibidez, edo odentikan, bai, bai. Garra izan behar dukun guen jena eta zure agotzen zutian, ez da? Arraro da. Arraro da, ez da? Ja, parazatu zidan, parazatu zidan. Juntintzen Jeff Koons hori erakusketa ikustera, eta tan zegoen jendia dena niri aditzen, eta ni, berai ez egiten nintzela, eta zen... Ai, ama. Bueno, argi dago, agotzataz arituko gehala, tal liberian, koxinatzen zemuz moldatzen zea. Bueno, saietzen naiz. Ondo. Hombre, a ver, bakarri bizten naiz, orduan ondo. Hemen esate una erdizka ondo ibiltzea. Ez dakina azkar esateko esetz. Bueno, ba horretaz guztia sarituko gea, aldi berian koxinatu, ondo pasa, eta ikusiko zue, Oskarren ibilbidea ezautuko da. Bueno, lagunak eta Oskar, garatuko izun nundi nua ibiliko gean, bale? Ados. Ingo deuna da asa eta seniorekin opiltxo bat, ingo deuna da asa eta senioria oliotan ondo-ondo pasa, behin ondo idun da honian naztuko deu irinakin da bi zuringokin, eta baita ere tipulin adarrakin. Hoi, nazketa bat ingo deu, masatxo bat, eta masa botako deu sartagin batian itea, buelta emango jo, eta buelta eman ostian erdilan gorringoa jarriko deu. Orduan itxiko dugu iten, eta izango opiltxoi prestatuta, ba, zuringo barazkikin eta gorringo erdin, bale? Hoi izangoa, plateran, tako gauzatxo bat. Baita iringo dugu krematxo bat tipulinana. Tipulin jengo dugu, uretan egosi, hola, lau pusketetan moztu, kanpoko azalak endu, egosi, eta behin egosita da honean, sartaietik pasako dugu. Beak dakan, soberan dakan urorik entzeko, pixka markatuko dugu, eta geringo dugu krematu, esne gaina eta gurinakin. Orduan krematxo bat eukiko dugu, geho plateren botatzeko, bale? Eta geringo ditugu otarrainzka batzuk, tempuran pasata. Tempuran pasatzeko ingo deuna otarrainzkak buruk endu, azalak endu bustan hau txingo deu, eta ingo deuna da, tempura irinan sartuko deu, bai jengibre raiatua, esti pixkat, sartuko jo arrautzan, gorringua, eta botako deu xibuletare bai txiki-txiki inda. Bertati pasako ditugu otarrainzkak, eta prejitu ingo ditugu. Ados, eta hoi gutxi balitz, lagungarri bezala baita ingo deu, emulsio bat, maionesa bat. Baino, ikutu berezia, bat, izangoa, arrautzak egosita ingo ditugula, arrautzak egosi, eta arrautze egosiekin, ondoren jarriko jau, tipulin pusketa bat, tomate pusketak bat, luzoker txiki hauek ospinduak dianak, eta siapia, ingo du emulsio bat, eta maionez hori erabiliko du, otarraizkak laguntzeko, eta gure platera betetzeko. Ados? Ados. Ongi, bakal lan pixkat, ez da? Itxura derra, eh? Itxura derra, ondo, haber zemuzko atatzen zegoen, seguru gona, pintxe harrakat eta. Bueno, ni barazki hauek hasiko naiz txukuntzen, eta zu lagundu goia zu tipula hauek garbitu, egosten jartzeko, bale? Ados. Oso ondo, eta gero hemen bota, organikoa honea, eta gainuntzekoa lapikoa. Oso ondo? Ba, ados. Bikain. Bueno, zer bihar dezu? Hoi garbitzeko. Hoi garbitzeko, bai. Adarrak endu, sustraiak endu, eta mamitxa erabiliko dugu, bale? Bueno, mamitxa, hoi da. Bueno, asteakotena mendikan lapiku bat, ura jarriko edmartxan, tipulina botatzeko, eta beste aldetikan arteako sartai bat, nire barazki salteatzen azteko. Hala, mendik moztu, ardun? Bai, oso ondo, oso, bikain.
Ezin hobe. Bueno, kontaiguzu, zen malekutan jarri dezu ahotza. Ba, bueno... Nun ez dezu jarri, bale nuago gukakateko deu? Ezen beste, baina, bueno... Normalen, ba, egunero, posilezen dira hotxa ditzea, ba, Corte Ingleseko supermerkatuan, bai Bilboko eta Gasteizko... Bai, Corte Inglesean, bai, hoi, beti, zau, irakarkiak da megafoniak aditzen diren... Eskaintzekin da hola, pues hori grabatzen dugu... Adibidez, eskaintza bat, a ver, astero grabatzen dituzu, Bai. Vale, eta adibidez, eskaintza bat, nolakoa, adibidez, tipuliñana, nola ingo zen du tipuliñana? Pues, aste honetan, eskaintza berezia Tolosako tipuliñakin, adibidez, 3,99 €. Venga, hola. Eta simple, askotan errepikatu bihar izaten da bat txukuna ateratzeko, edo... Badugu ja oitura, zeren grabatzen dugun da, astero ja hartzen dugu testua, ikusten dugu testua, eta segidan egiten dugu, a la primera, bai. Vale, a la primera, oide, gona, ahi, arraiz. Bueno, eta adibidez, badakite bai, iten dituzura liburuak, ez da? Audioliburuak. Zer da zehazki audioliburu bat? Ba, audioliburu da, pues da, liburu bat bezala, bueno, ez bezala, baizik eta liburu bat, bino, normalin, pues, ez irakurtzeko, baizik eta aditzeko. Entzuteko, Guk lokutoreak grabatzen dugu, pues, liburu osua, bai. Eta ahots guztiekin, pertsona guztiekin, eta, bueno, meio guztako, da, oza, polita da, zenen tokatzen bali bazait, liburu eder bat, adibidez, grabatu nun Kirmen Uribeko bil liburu, New York, Bilbao, New York, eta grabatu nun... hori liburu hori, eta polita izan zen, irakurtzeko gainera zen ederra. Eta adibidez, liburuan bertan protagonista desberdina belin badue, ere bai grabatzen ahotak protagonista desberdina zaudete? Ez. Zupi behar dezu abotz aldatu eta horrela. Abotzak aldatu, bai. Aldatu behar dezu. Neu naiz protagonista edo. Neu naiz antagonista. Bale, zio ona. Andrea belin bada edo... Zio ona. Claro, azalia da, baina, bueno. Eta gero, bueno, baitare, pues, irakarkitan, irratiko kuñetan baitare egiten dut. Pues noizbenka, pues, onzeren iragarkiak, edo ministero batzuk, edo adibidez azkenko grabaketa izan duen, pues, Endesaren zako grabaketa bat, baitare, zaket, dentikan, oza, deitzen diate, estudio desberdinak, ta... Eta deitzen desunei, venga, aurrea, ez da? Eta gu, joazen gara, normalin, vale. Joazen gara. Betu, ingo dugu egosi, orduan ez da txikitu bihar, bale? Intzazu bako itzagola lau bosatitan, eta aurrea, bale? Orduan, barkatu. Bai, maio, lose, ez da barkatu berrekan, erabiliko dugu horire bai, egosiko dugu, eta hola segarriko dugu. Bale, eta adibidez, zer gustatzen zaizu gehiago? Iragarki egitea baino, adibidez, liburu bat egitea gehiago gustatuko zaizu, ez da? Segun ze liburu. Oida, ziren, karo, beti ez dire liburu derrak, karo, igual, bueno, hori da. Ez dukotako zein. Hau, ez dut izenik esango. Hori da. Eta, bueno, karo, badire bat, adibidez, igual, liburu bertselerrak edo... Bai, aspergarriak, bueno, zutzako, porque danak ez diadan ontzako atzeginak, ez da? Karo. Eta, bueno, baitere grabatzen dugu, adibidez, umentzako edo gaztentzako gidak, kurtsoak, fizika eta kimika, matematika kursoak, edo historiako kursoak, bueno, dentikan. Dentikan. Una, zenbat urte zuaz hau iten? Ja. Hola? Zenbat urte dara mazu hau iten? Ba, dibide, uste dut, amabos ia hogei. Amabos ia hogei urte. Bai. Eta nun iten dituzu hau zuaz, nondak azu estudio hori? Osuzu jutezea estudio, nola iten dituzu? Estudio, bai. Ni Madrien bizi naiz, eta... Madrien bizizea, Hango estudioak da ezautzen daute... Eta orduan beraiek, pues, ja deitzen diat, badaukaten nire kontaktua, eta, pues, badago bal euskerazko lan bat, eta esan dide, Oskar, badago euskerazko lan bat, ala, horri estudiora, eta, bal, goiz bat estudio batean, amabitan, edo, eta atxaldian, lautan berriz estudio batean, pues, orduan, ja. Erderazkoak ere baiten dituzu, edo euskerazko lan bat, bai, gehien ez euskeraz, zeren, karo, aizte dagoen beste euskerazko lokutureak Madrilen, bineo, baitaren, no zekin, pues. Beste hizkuntzan batean tokatu zaizu? Ez, guandik inglesa eta frantzesa eta holako... Frantzesa, bueno, berakoan aizelako, frantzesa ederra bat jugu, minio garo. Osa, horretako eskatzen dute natiboak. Karo. Ondo, bueno, hori, bota egostea, oso ondo. Eta, bueno, beste tipuloi txikitu ezuna, jarri hemen ontzi baten da erabliko dugu, beste sozatako geho, gaiuan jarrikoet, eta listo. Oso ondo, bestela... Bota dana honea, bai, dana bota, geho, sartaiti pasako deu, iragatziko deu, urak enduko jo, eta emango jo dugutua. Vale, oso ondo, hoy jarri zu martxan. A ver. Venga, oso ondo. De Navarroa. Bueno,
Ondo. Nera nahiak harrituta geldituko da, eh? Zatik, eh? Bera sukaldaria dela. Ah, bai, eh? Bera bai, nire ez. Eta nunda, beran bertan edo? Beran, eh? Claro. Ze gatetxe daka, onunda sukaldari? Oi, larunen. Gatetxe, eh? Larun gainen, eh? Claro, larun gainen. Larun gainen, eh? Bai. Ona. Dale, eta Madrietik etorri zea, juntza nahia bizitatzea, egontzea beran, o zuzenen honea, nola indazu? Gaur ez. Etorri nahiz trenatik, eta trenan zuzenen edo naio. Ona. Zaga bihar vuelta, baino. A bihar vuelta. Venga, arrapatu hau edanak, bitu la labanakin, rarrarra, eta barroa sartuko dugu, vale? Hola, ez tebe ser alperri galduta utziko. Ados. Oso, ondo, eta nimi ere tenamen jarritu eta zane joa martxan, eta bani joa azakine bai. Kusi zo ezea basaberesia gaten. Eh? Eharra, eh? Ostra. Bada, asa hau, pikoduna, ikusiko zue, ze gauza eharra, erreportai badakau zue irakusteko nundik noakoak dian. Gauza da, gozuago da, xamurra da, eta egia san, asko ez da ikusten, baino hemendik aurre ustez gehiago ikusiko da, zera, benetan atzegina da. Ah, eharra usaila dakana, eharra. Bueno, ze gehiago jarriko izutiten, a ber, oso bisila zeata. A ber, hau martxan jarri deu, betu, jungo zea hemen raiatzen pixkat. Ah. Engo zuna da, bitu. Busketa honekin nahiko izango da. Azalak enduko jou, jengibri hai, eta gero engo zuna da. Bai, labanakin. Labanakin, kendu pixkat azala. Bai. Hau, erabiltzen dut jengibri hau, hau txantzako. Abai, eh? Ezaten dugu zuna dala, ez da? Bai, infusioak egiteko. Eta zeitezu, infusiotan hartzen dezu? Bai, infusioak. Eta nola egiten dezu? Gukiten deunean, izan du, ura berotu, uretik atea, bota jengibri eta ja tapatuta gutzi. Hola, egiten dugu, baina gero botan dugu estia eta kurkuma baitare eta limoi txikit, pixkoz bat. Ona. Eta hori, zantzako? Zapore gorra daukala, hori bai, hori zenbarko. Bai, ez da trago luzeko historia, ez da. Ondo. Norbait ez lehen aldian hartzen bali badu, esaten duko, zerra da, baina. Baina egila esan, guk hartzen dugu egin jengibri eta estillakin, horro gara dibes, kurkumak emango dio sustantzia eharra, ez da? Pikante puntu hori, ez da? Baina, hemen bagoaz, txerriki txarraka, ipulak egozten dazkau, pixkat energia egoko diot, eta hori ingozuna da, behitu, hemen raiatu, eta gero, pastateatzen desunien, hor krema bat bezerateko zezu, botako dugu tempurara, gero ja tempura prest jartzeko, bale? Hobi, ikasin behar dute, gero itxia ditzeko, eh? Ikasi zukeak izabiltza, fina zea, txerriki txarraka. Hori da, izkina ikendu, hori ikendu, eta ja, raiatu izkina, eta listo, aurrean. Eta gero napota? Bai, hori ingozun nuen. Edo jazu zen? Ingozuta hor geldituko ahi, ja, masa bat bezala ateako da hor. Wasabia bezala pasta bat aterako da behian, da pasta hori irabiliko dugu geho tempurakin nazteko. Bueno, eta hemen txe, baratzki martxan jarritugu, tipulak egozten, haber nola dijon hori? Ona, hoxe bihar genuen, pasta hori jarriko dugu, eta hola ja, hemen goi hile horiek eta danak endu ingoitugu. Ah, bale. Bai, eta pasta hori bota, jo ja, naztuko dugu gainuntzeko zaiakin. Bitartean jungo geha, loiura, eta bertan ikusiko dugu, asa berzi hori, nola ekoizten duten. Kaixo, Joseba, aktore guren naz, hemen gaude. Loiun, urre baratzan, eta gaurko barazkia, asa mokoduna. Zein interesgarria ez da? Venga, guazen ikusten. Hau da, gaurko asatia, bale? Brasikazia. Asa mokoduna. Ez da hain ospetsua, baino gozoenetariko balda. Bigunago, gozoago, suabeago. Gitzetan ikusten da, baina ikusten da zunean, fijazazu, begiratu. Ze gauza polita. Bat hartuko dugu, ondo ikusteko, naturak nolak egiten dituen gauzak. Museo baten sartzen badugu, obra darte utza. Ikusten dugunez, barrutik, argiago dire, eguzkiak ematen ez duen ez barrutik, landareak ez dute klorofilak, eta klorofila ez dagonean askoz gozoago dire. Berdea, bai, oso interesgarria klorofila dalako. Bere jaten dire, ez utzi, alako ostoak ez bota, jaten dire, baino barrukoak askoz finoago. Mediterraneo kostaldetik etorten dire. Azamunduak oso zabala da. Azati mota asko daude, badaude azakizkurrak, leunak,
koloreak. Eta nire ustez, itxura aldetik argi dago, politena, hau da. Eta nola jaten den hau? Hori galdera, ezta? Ba, bueno, ba, azatia izan ez, pentsa dezakegu guztion modukoa janleikela. Baina ez, hau ostoak askoz finuago dire, eta askoz gozoa dinez, orduan, egosteko denbora gitxeago behar dute. Baina niri asko gustatzen jat, entzaladetan, gordinik, gozo samarra. Eta erregozita dere. Ba, gaur egun, azati hau ez da oso ezaguna, ospetsua. Baina probatzen duena, errepikago egiten du. Azaki guztien moduen oso kaloria gitxi ditu. Oso gitxi. Gero, vitamina A, B, C eta K ditu. Eta oso aberatsa da, fosforo, potasio eta kaltzioan. Jakin behar dugu gauza bat oso importantia dela. Berde dugun guztia, kalzio du. Eta bueno, usta normalki neguan, udaberrian egiten da, ezta? Eta dakizuenez, hemen egiten dugun nekazaritza ekologikoa baino ez da. Ez dugu kimikorik erabiltzen. Zenbat eta gitxiago, gero eta hobeto. Gogoratu. Bueno, Joseba, gaurko protagonistari agurra emango diogu. Badakizu non gauzen, ez da? Loiun, Baratzan, agur, horrengo arte! Aupa, Aitor, artista, ze txukuna, Baratza, Earra, eta ze ondo esplikatu egin historia, eta egia esan, musio handi bat, zuek eta zuetan ontzako, ekoizleetan ontzako, horrela jarraitu gudanok ondo janalizateko, ez da? Besarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe barazkik, aizaizkigu murrizten. Eta guen, tapai jarriko jo, pixkake jo, hobeto murrizteko, zeatik hankeo, masatxo bat inbiar deu. Bai, zuringokin, xibuletakin, eta baita ere irinakin. Eta hemen beste alde batetik, zu tempura bukatzen fungo zea, bale? Hemen jabakazu, jengibria raiatuta, estila botako jozu, arrautza osua, eta botako jozu xibuletan, ni uste eta okeitxo dala. Ingo sobrena pikatu hau, bale? Ola, txiki dana, eta barro, eta igual labana hundillak inobetu moldatu goza. Ni uste bai, ez? Mendik edo hortik, eta izun da ego zu? Zuna, ni handik areak juten ez normalian, areak ez juteko. Bale. Bale? Oxe? Bai, fino nahi albazu, bale? Fina, hoi dekara raso ja. Oso ondo. Bueno, eta zu, lokuzioa nibiltzea, aktore bezala ere bai? Oixe. Nunik hasi dezu hau dana? Nuiz hasi zea historio nire? Ba, zinentzen... Oso nuen esatea, edo gezurra esatea, abidez, bongo, betiko ametsa edo emeztortzi urtekin da zinentzela, baina hori ez da gila, baizik eta zinentzen... Oita magos urtekin. Oita magos urtekin? Oita magos urtekin, bai. Zaharko nuen niguantxe hazi orduan, ez da? Hoixe. Niguantxe nago sazo jortan, bale, bale. Sartu nintzen en Madrilen, bikotzketa eskola batian, de Eskola de Salvador Arias. Eta zer dintzen nuen oita magos urte arte, zergatik anuain berando hazi zeinan? Kontatu albada, kontatu albada, Ez, beti izan nuen, horako ametxa edo, horako ideia, beti benauken, banuken, horrean hori zaten den, zala, como la espinita clavada, do? Bai. Beti benauken, ideia de... Bai, arantza bat hor sartuta, ez da? Bai, hoixa, como que... Noizean behin, ez dakit noiz, antzerki behar dut, edo alakon gauza behar dut. Eta zertan nahi zinean, zertan bizi zinean agoita magoz urte arte? Egin anun kazetaritza, Salamankan, minio gero joan nintzen Madridera, justo, bikoizketa ikastera. Eta hortan, hasi nintzen teleoperadore bezala, Euskal Teleko telefono informazion. Informazio telefono Euskal Teleko gainaretean euskera. Honek agotza duna daka, ze asko saltzeu, eh? Bueno, zen arretartzeko, minio galo, oza, boin pentsatu eta boin nabaritut, oza, Madrilen, jodentzen, 2002an, eta hortikan beti euskera ondu da nere bizian. Beti Madrilen, minio beti euskera egin. Beti euskera narluan. Bai, eta bueno, sartu nintzen Salvador Arias eskola batian, Salvador Arias eskola, zen tipo bat, los clásicos del doblaje, hola, ya joan zen. Eta antxe inun bikoezketa, inun lan batzuk, hola, hasi nintzen baitere lokuzioak egiten, minio ja, bikoezketa gustatzen zitzaidan, minio, bentsatzen nuko, eske gustatzen zait aktuatzea. Ez bakarrik haotxakin, baizik eta bai gorputzakin, osea... Karo, une hori eta dana erabiliz, ezta? Oida. Eta noiz izan un salto aktore bezala? Pues... Justo, osea, bueno, bikoezketa zinun pixko lehenago, eta gero, oita guztuak egortekin, ja, izan un sartu nintzen improko... Antzerki klasetan... Bai, zori goiara. Ah, bale. Bai, zori goiara zua. Obeto. Osondo.
Eta impro hasi nintzen, improrekin, gero hasi nintzen pues, kastinak iten laburmetraiak, eskolako laburmetraiak, talakoak Madrilen, eta hortzen pues, hasi nintzen jendia ezautzen. Bota arrauta osua, aurren arrauta osua, vale. Eta gero ura biarduna. Vale, kreatu bezu krema bat bezera, vale? Ben. Bai, hortxe puzkau. Vale, eta hor dune hasi zinan, eta... Eta pixkanaka, pues, impro hasi eran, gero bertso baitare, teatro de berso, bertso Carmela Aramburuekin, da Donostiko irakasle eta laguna, zuzendaria, oso oso ederra. Eta hortan, pues, hasi ziren lanak ateitzen, bai, oza, labur metraia itxen balin badun, pues, gero labur metraiako zuzendariak, gero sartzen ziren serie batean. Eta bueno, pixkanaka sartu dut. Eta ordu nibilizea bai gauza batekin da bestiakin, beti. Hoixe. Vale. Are, Euskal Herria mailan pues bai indut Goenkaleko atal bat, indun, gero Aitaren etxea atal batzuk baitare, bueno. Vale. Ja, gauzatxo batzuk. Vale, eta pelikulaen bat edo tokatu zaizu? Pelikulaen bat egin nun, baina, bueno, hola, paper txikitikillak, hasi eran, lagunekin da, hola, baina... Hori da, nere guda, nere ruka. Bai, ona. Gehiago sartzeko. Bueno, inoiz ez da berandu, ez da? Oandik handenbola dakao. Hori da. Ondo. Beretzako beti behar dire... Eta, edibidez, pelikuletako bagotzak eta jarri ditu zure bai? Peliketoka ez bikozketa mailan ez dut hainbeste indun hasi eran, baina ja olako bikoz, oza, lokuzio arloan ja sartu nintzen, pues ja da lokuzio eta aktore mailan santzerkia egiten da hola, pues pelikulatan da orain ez dut hainbeste egiten. Bueno, oso adar desberdina da en pelikuletako ahotsa jartzia edo egiten dituzun ahotsak. Claro, desberdina da, claro. Da doblaje da, oza, bikozketa eta lokuzioa, vale, oza, vale. Igual familia berekoak dire, baina ino ez da desberdina, ez da desberdina. Vale, hau nazteko... Hori da, guain urtiska bota bihar dezu, eta gehatu zaizu krema fin bat bezela, vale? Vale. Ez pasa gehiagi, hobeto da pixkanaka jun, da beha eskatzen jungoa, vale? Ez que gorra zegoen. Pomadatxo bat bezela, hori da, esan dira, horrena errautza gota, eta geho gura beharko bai edo bai. Ez que, aztun zaita. Eta aktore lanak, zin izan dira azkenengo lanak indituzunak? Ba, azkenengo lana, justo, nola, esan dudan, euskera dagoela nire munduan, nire lan, pues azkenengo lana izan da, bueno, bain duan, grabatu dugu, labur metrai bat, euskeraz, baitare, Cecilia Solagurenekin, Bilboko aktorexa, eta oain grabatu berria dago, eta oain ekan montaian dago, eta... Eta oso pinta derra da. Zona, eta baldakigun noizateakoan labetikan lan hori. Ba, ez dakigu bendikan. Ez dakizu bendikan. Eta gero azkenko bertze, berderazko maian, egin nun, bendikan ez dago estrenatua, Los Artistas telesail bat. Ez dakik usteo izango dala Netflixen, bineo, bueno, eta hortzen baitare... Guantxe, bendikan bidian dago. Osea, hori labian dago, bendik ez datea, ez da? Bai, guain bukatzen, bineo, bueno. Hoi papertxo txikiak, guain... Momentuz papertxo txikiak, minio gustora egiten dut. Eta tan euskeraz, ne harraro egite zein Madriden juntzeala, Madriden bizizea, eta tan lana euskeraz egitezu. Los Artistas da... Baina lan asko euskeraz egiten dezu, ez da? Bai, harraro da. Bai, benetan harraro egite zein egia esan. Bai, netzako bai, minio, bueno... Hemen ez dia egiten nahi beste gauza... No, bai dire. Bai, Minio, bueno, nola ni hanbizi naiz, pues karo, nire agentzia handik mugitzen diate. Bale. Eta pentsatu ezu noiz baito nea etortzia, bueltan, edo handak azulan eta handak azu ogibidia azkenian. Ba, finko egoteko hemen ez tekiten beste pensatua. Bino, badaukat hemen herria, badau familia, lagunak, eta beti bueltantzen naiz. Zaten naiz, angeratzen urte osua, bezik, eta bera da... Andakazu bikote, familia, edo zeinekin bizizan. Lagunak, bakarrik. Otro, tipo, ahi, za, ona. Ez dugu denbora, bikotentzako. Ai, ama, euri, izke, hiriburuak irentxiteizu, ez da? Hiriburuan beti bueltaka, eta ez mateu denbora egabe beti, ez da? Adibidez atzo... Berara bueltatu berko ze arnaza, pixkat hartzea. Duzian behin, bai. Duzian behin nahikoa, ez da? Ez que, adibidez atzo, gaur, etorri naiz, trenakin, atzo kontzertu batean egon nintzen, musika jotzen baitare, oza... Benetan? Musika jotzen? Bai. Zein instrumentu jotzen dezu? Normalingen gitarra, baina atzo estrenatu nintzen piano. Benetan? Bueno, artista utaiz. Baina estrenaldi... Bueno, hau ikusezu, zu pikatutako tipula, hemen jarriet, urak entzeko gehiena, baina gero ur pixka gehiago zukatzeko, ingo deuna da, sartagira gota. Eman goizko dugu, huelta eta huelta, eta gero botako dugu, esne gaina, gurina, eta birrindu ingo dugu, bale? Aha. Bale, hoi martxan, guaina eta testu da, itxura erratzen ez da. Bai, desberdina da. Bueno, hau, kenduko dugu, hemen dikan.
Aure barroa. Ze musko usai daka? Jengibre eta hori notatzen zaio? Pixo bat, bai. Zure pozina bezain beste ez, ezta? Ez. Vale, vale. Pixka garrituko izutago, vale? Venga, horrela. Ta venga, jarraitu hor. Jarraitu pixka gehiago, da, igual grumito txikin bat dao. Ja, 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 kusten dut. Pixka gehiago betako jo, eta eman pixka gehiago. Ni pintxe bakarra. Ni hori eman, lau huelta, eta txukun-txukun geldituko da, zula zai. Oso pintxe hona bota gaurkoan, earra. Ze errezeta prestatitu zuan etxian? Ze gauza dia zure errezeta erreginak? Erreginak. Gaur gonbidatu badakat eta hau prestatuko jo. Pues gustatzen zait, justo egon nintzen oain dela urte batzuk Tailandian, joan nintzen motxilakin ta. Eta gustatzen zait, patai itia. Ua, ze gauza hona, goiko erara, da. Vale, vale. Zure ikutuak inez, da? Bai. Vale, jendia egiteko patai hori zer dan, kontatu jendiai. Patai, ba, normalen da pasta, oza, pasta fin-fina, eta gero posuelezu juntatzea, bai, pues, kakauetekin, gero, oliasko, oza, oliaskokin, edo gambakin, edo zuen daizun osagaiekin. Mino da, era pasta freskoa eta oso... Eta gaina plater bat, jaten desuna plater bat, lehen da biziko bigarreko eta postre. Gainera, moldatzen da guokekin, hola, ze, hola, pixkanaka, pixkanaka. Huelta eta huelta, ez da? Hoize, hori bizala. Ona, ona. Eta gustatzen da. Bueno, eta musikatikan pasagela, ze musika mota jotzen desu, pianokin da, ze atzua dides gaubian, ze abestikan abestu zen dituzten? Egin duen abesti berri bat, gainera. Bai, eh? Bai, bai, bueno, bueno. Zista, zea, ezin dikuzu kontatu hemen hola pare bat estrofa, o... Eskerrak atozan datan lehen urtian, joder. Lasai, A ver, bai, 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 badaukat estribillo. Venga, estribillo, estribillo, onda. Zen dice, berderaz, deitzen da lagrimas, zen taller bat, eko da. Y aunque veáis mis ojos buceando entre humedades, no es triste, no hay enojos, sonrío a los mortales. Vamos. Hola, ona, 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 gotza ona, kak, barroaino irizteke noietako, ba. Ona, ona, Oskar. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, ja, kendu jo, pixkasekan urori, ez negaina gotako deu, gurina ere bai, eta hau dena pixkan murrizten danian, gio, ontzi baten sartuko deu, eta birrindu ingo deu. Bale? Eta gatzan puntuare bai, jarriko jo. Horrela xe. Venga, bikain, moen zua pixkan jetxi, ez peatzeko dena. Eta hemen ebai, barazkik ia listo dazkau, eh? Inbiartetena nikero, arrautzak irina eta xiguletak inaztu. Hau, a ber, nola dakaun. Honek ere itxura ederra hartu du, bai jua. Eta hemen, ez peatzia. Bai, guai, guai, guai. E arrautzen jak daudenak hemen guen, eh? Ez, ez, lasai. Hola, bi guelta emango jo, zua behi behian jarri. Eta jungo geha beste erreportai bat ikustea. Ongi? Ados. Ba joango geha errente iraino eta bertan zituene pastakekuak ingo izkigue. Pasta beresi, beresi batzuk. Prigituta, ikutxiko zuze gauza jarra. Guazen ikustea. Apa, Joseba, ongi etorri berrize, horretan gaude, zituenen, ikerretan aiara geha. Eta, bueno, gaur ez txugu ingo ez makarroiak, ez tallarinak, gaur ingo duguna da, sorpresatxo bat, zitueneko gutixi handiena. Bueno, gaur pastatak ingo txugu, bale? Hortako lehenengo pausua izango da pasta freskoa aitia, bai? Lamina batzuk ingo txugu. Hortako berduguna da gari semola eta ura. Eta, bueno, beste gabe, makina izartuko izkilogu eta lanian jarriko dugu, bai? Da semola gadigo gorretikan eratorria, eta ezberdintasuna irinakin izaten da granulometria. Semola daka testura bat ondarrana bezala, bai? Eta irina da hautsa bezala. Eta erabiltzen da semola batez ere proteina gehiago dakalako. Orduan gero glutena eta sintetizatzeko ja, beharrezkoa da. Bueno, ja behin amasatuta, oain ja laminak aterako txugu, bale? Beka. Eta, bueno, hemen ikusten da lamina osuan ateratzen da, eta jongo gehana da enroiatzen, hemen txea. Aldatzen baiogu muturra, bain ditzazkegu makarroia, tallarinak, bai, edo zein forma. Pastatak, bueno, azkenian, ba, pastaz aparte beti gustatu zaigu, ba, sukaldean gauzakitia, ez? Eta bai konturatu ginen, ba, pastak azkenian jokoa ondila ematen dula. Indezakezu gozuan jan, prejitua, egosila, bueno, labian de bai. Edo zein modu, eta orduan, jo, nahi genuen zehuzet prejitua, eh? Eta, bueno, hasi ginen pastatak iten, eta, kriston arrakasta.
Eta bai, hasieran egiten genitun baratxuria eta perrejilakin, ez da, klasiko bat. Eta gazikina, bueno, pimentoiakin, eta guain jazikia gozuak iten, txokolatiakin, kanelakin, eta bueno, jendia tortzen da, normalian ba, erosten du pasta, eta go beti ba, kutixi bat, ez da, beti ba. Normalian, ostirala eta laru batetan asko saltzen dira, ez da. Ba, jendia di joala geho bermut hartzea, eta amaten du paketetxo bat, eta... Pasta perejitua ez da gure invento bat, eh? Minon, formato honetan itia guk ez dugu inoren ikusi. Osea, eta jendeak ikuste dut, eta ah, natxuak, eta... Hombre, natxuan estilokoa dira, minon, hartuak inin berrian, bakarizkoak dira. Bueno, ja prestakagula lamina, orduan jongo gehana da mozten. Lamina hauek ere bai, ibiltzen txugu lasainak egiteko. Mozten ditut bandejan neurrira, eta gero ja ikerrei pasako izkiogu eta bera ja moztuko txu triangelu forman. Ba, gu hasi ginen proiektuakin oain dela 7 urte gutxi gara bera. Eta, bueno, ireki genula lokal hau 5 urte. Pentsatzen duguna da hemen jaten den elikagaia hemen ekoiztu behar dela. Orduan bai ikusi genuen, ba, hola, oinarrizko elikagai bat pasta bezalakoa, ba, etze hola ekoizleikan. Eta, bueno, animatu ginen. Begia da oraindikan, ba, oraindikan esperimentatzen jarraitzen dugula, ez? Ba, doze gauza batzuia geldituko diela betirako, baina bai, beti dotartia probatzeko. Guk azkenean, bueno, pastan formato guztiak, osea, saiatzen gea lanitzen, ez? Ba, batez ere freskoa gustatzen zaigu lantzia, eta bestelare bai egiten duguna da deshidratatu pasta eta ordun baia lehorrian. Ordun horrek ba aukera emate dizu pasta horrek gehiago irauteko, ez? Eta hor bai ba saltzen dugu ontziratua edo granelian. Nola oso alimento neutrua de ba zaporiak sartzeko edo koloriak, ez? Ba txipiroi tintana egiten dugu, kurkumana, orain hasigia espirulinakin lana egiten. De bai hola gelditzen dela pasta berde bat, hola, bueno, ba, ematen du aukera hundia pastak eta gero ja formatan sartzen bazea, bueno, bai izugarria da aukera. Hemen ditugu laiaragak pasatako laminak eta bueno, hemen ja kontimendo guztiak eta ingo ditugu hiru pastata mota ezberdin. Ditugu batzuk pimenton dela bera, oregano eta gatza, beste batzuk baratxurila, piperrautxa eta perrejila eta azkenekoak gozuak. Ingo ditugu txokolatia, panela eta kanelarekin. Orduan, ingo ditugu ja pixkat moztu eta jarriko gea, alio. Bueno, ba, hemen txetxu zute, gure pastatak, probatu nahi baldin bat zute, ba, bakizute, etorri zituenea, hemen, horeretan, pastataz aparte, gauza askoz gehiago dugu. Asi que, animatu! Eskerrik asko! Aio! Aupa Iker eta aupa Naiara, aupa bikote, ze gauza txukuna, eh? Eta hola prejituta egia esan, goguak ingelditu naiz daztatzeko. Zorionak, egia esan gaina leku eharra dakazuela pasta sanu mateko denoi, jarraitu horrela, ni betikoa, olako jendei beti horrek emate. Besarka da handi bat, eta nahi zuen arte. Gurean jarraitu behar dugu. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen txedaka barrautzak egozita eta zurituta, ingo esuna da, berta bota, tomate laurden bat, tipula laurden bat, luzokerrak eta botako zu ziapia ere bai. Goiara bat emango zu ziapia emateko. Aibes, luzokerrak ere bai ez bota denak, bale? Siapia da mostaza, bale? Orduan, bota bertara, dena birrinduko zu, eta gero emango izut olioa botatzen joteko ligatzeko, bale? Ligatzen zemuz moldatzen zea. Ondo, saiatzen? Bale. Ondo. Oso ondo, eta hoi, zure kontu, eta nik ungo naiz. Nasketau prestatzen, gio, tortita berezi hori iteko, inbiardek hau birrindu, eta gero ontarraizkak, tempuratik anpasa, bale? Ekin ingo diogu. Bueno, hartu biharretena esan duetela, boltxo bat, nasketa hori prestatzeko. Bueno, eta musikakin jarraituz. Bai, bargatu, tipula, laurden bat esan zu, bai? Bai, laurden bat nahiko.
Eta Oskar, bakarlari gisa ibiltzea besten edo talde giruan edo nola ibiltzea? Pues egondo naiz urte batzuk, urte pile bat, talde batekin, bai. Los Simpson deitze, Salamangan hasia. Los Simpson, bai zen. Ama, galagardo de xente eratzen zen duten, ala... Bai, pixko bat, bai, unibertsitatean bakizu. Eta, bino gero, oin dela lau bost urte, bueno, lau do gehiop, zeren ja, pandemia baino lehen, hasi nintzen ja bakarka gisa, nire abestiak egiten, gitarrakin. Hau bota honea, gara gabeko ditugu. Vale, hau honea, hau honea. Eta bakarrik hasi zinean, eta... Claro, bertze kideak, taldeko kideak, pues, denak de ya ezkonduak, umekin, alabekin, da dena bertze biziakin. Eta ordu nini hasi nintzen, pues, bakarka gisa, o nire abestikin. Vale. Hola, boldatzen pixkarra. Eta zu komposatzen dituzu, zuk egiten dituzu dana, o nola egiten dituzu? Bai, ni komposatzen. Bueno, hasi eran hasi nintzen bertxiokin, bino ja, oain ja, badokat, abesti mordoska. Eta diskan bat edo prestatu ezu, abestin bakaen grabatuta dazkazu? Oain dik, momentuz, badokat, justo aurkeztut abesti bat, single bat, otxalian, oita eruan presentatu nun, Ternura Infinita ditzen da, amarentzako indako abesti bat. Eta hor dago, bosai, YouTube-en, badago bideo oso bollit bat. Eta abesti bai, abesti oso espeziala, bat ezen amantzako indako abestia, jonta gero. Eta... Zalku nintzen ama eta dedikatu zenion abesti hori. Oixe, eta abestia, eta grabatu dut estudio batean, Spotifyen dago ahitzeko, eta YouTube... Nola ditzen da abestia esan dezu? Esan dezu, baina berri errepikatu, goratzeko ondo. Ternura Infinita. Ternura Infinita. Oixe, diago, amatxoak, egia esan. Oixe, eta bueno, gustatzen zain, abestia da, bai, ni amantzako indun abestia, baina bai, bere mezua da, nik sentitzen dudan gauzak, ama joan tagero, nik... Berak nabaritzen dut, bere besarkadak daula nabaritzen dut. Alako gauzak daukat konexio espeziala eta abestikin nahi dut hori konexio hori partekatzea. Edozeinek hori partekatu. Bai, edozeinek, abiz, estribilloa gainera esaten du te siento flotando, te me abrazas flotando. Hola, besarkatzen, horregatik da, mezu bat. Nola izan azun zura, macho? Isabel. Isabel, bona. La Isa. Nere amagin arreba bezela. Bai, Isabel eta gu Isabel. Xabelita, esate jo. Era zukaldari baitare. Zukaldari esan ere bai, eh? Adibardinen... Zeona. Haunitz. Zein da errez eta esate zenuna. Matxo, bani joa etxea eta prestatu nazu hau, mesedez. Beren kroketak. Beren kroketak. Amo amal kroketak, ze gauza, ona. Hoi da, a ver, pues honekin ja... Bueno, hori ja, hori bai, ziapia goiara kada bat bota... Eta ingo zu, bai, erdila, gutxi gara, hor dakasunan erdila. Eta ingo zu dena birrindu, eta gero jungo geha botatzen ekilorea eta ligatzen. Oso ondo, nik inbiarretena da hau amaituiten, eta sartaian jarri berden martxan berotzen, bai? Tomatea bota dugu. Bai, tomatea bota dio, eh? Eharra indiauna, eh? Maionesa berezi ingo dugu gaur, eh? Bai. Ligoteo berezi, ja, esan duen bezala, eh? Bai, ligoteo el siglo XXI, oida. Sartu birringailua, eh? Bai. Sartu birringailua, eman egurra, eta aurrera. Kenduko zuta gara indikan? Bai, eman da dago, eh? Hori da, sartu barroaino, triskantzaik ez aukitzeko. Bota, eta eman barroak aindara. Eta turbokin? Beto. Hori, jun birrintzen. Eta izu birrintzen? Baitu, botako izut. Baitu, bal... Eman egurra, indarrein, energia beraka, bai. Hoi, degarra zoian, nahazu bain pixka botako jo laguntzeko. Bale. Venga, takeo gainuntzeko botako jozu. In indarra, bildurre gabe. Pulamentuak, Euskaldun bat Madrilen bezala. Hoxe, naparra gainera. Naparra gainera, ahi. Katxik amat. Ondo. Bueno, eta gauza batekin gehiatuko bazinan hau zaila da, esatia. Osea, aitakin o amakin, oseakin, musikakin o aktore bezala. Zenekin geldituko zinan. Hoi bai da... galdera... Zaila. Trampa. Eta trampa ez dakit, osea... Irurek gustatzen zaizkit. Osa, bai, musika da pertsonalagoa, adibidez, bai, pertsonalagoa, zaren musikakin, egiten dut, nire abestiak, nire bihotzeko abestiak, nire gustatzen da pertsonalagoa. Gero, antzerki mailan edo interpretazio mailan, da, bertze pertsonaiak egitea. Baina gustora, osa, gustatzen zait, gainez, adibidez, pues, claro, aktore mailan, pues, posible da egitea pertsonai bat, nire agatik oso desberdin. Hori de guai, berrez maen jantzi aldatu, maskar aldatu, eta... Tipo gaizto bat, edo, normalen, bueno, ni... Ez da, normala, ikuste zaizu, pentsatu, zer daukan duen eskuan, momentu hortan. Birringa joa, Eta horregatik, musika da hori, pertsona lagoa. Vale. Ez da, que meo aurkeratzeko.
Ez dukatu aukeratun behar. Claro, honen ala gaina aldatzen ibiltzia, eh? Batzu izan, ni ondartza, ni mendila, ba, ni mendila eta ondartza. Oida, oida. Une oro berdina, horrek aspertzen ni guztek izakila, ez da? Beti berdina iten, claro, beti claro, berdina iten, claro. Eta bueno, eta aktore bezala, o pelikula, o serie. Zen motatako pelikula gustatuko zitzaizun itia? Ba, gustatzen zaitean pelikulak, pelikula intimonak. Intimoak, ola, zine da autor edo, olako pelikulak, ola, oso naturalak. Vale. Ez zientzia fikzion edo ez zeta ergudakoa edo... Baizik eta pertsonai edo historio humanak. Vale, o sea, eta errealitatean en oinarrituta daudenak, gustatzen zaizu? Bai, bai, oida, oida, eta historio hori pertsonalak edo lo... Zakit. Ni adibidez, pelikula aldetik eta bai, gustatzen zait asko, errealitatean oinarrituta daudenak, ez dakit. Claro. Fiskat, identifikatu esentitzeko, o fiskat ikusteko nola bizizan, jendia. Claro, adibidez, azkeneko... Nola da hori, oso ondo, segi, mate guen gelditu gabe, ni pixka goteko esut. Vale? A ber, alta, gelditu, alta gora. Betu ze fina gelditu zaigun, a ber, daztatu pixkat. A ber, a ber. Mmm, ze berezia, eh? Ara. Tomate, eta arrautza, eta luxokerra, eta siapia, ze hau zaona. Bueno, saltxa bat indadakau. Beste saltxa tipulinena indadakau. Zer dut zaizu, zuguain, gitarran bila juten basea, eta ni martxan jarriko ditut. Otarraizkak tempuran, eta baitare tortita egiten hasiko naiz. Ados? Ados. Bueno, ba guantxe gatoz, beha bi gitarran bila, eta ni hau prejitzen hasiko naiz. Cervantes y el Quijote, el gran Lope de Vega, Calderón y sus sueños, un poeta granadino con un fatal destino, a todos une una lengua. Baina aldatzen badizuet, hitzeiteko modua, pensarán que esto no es nuestro. Euskaldun non hizkuntza, la lengua de los vascos, hauxe da gure kultura. Yeah! Dos universos juntos con imágenes perfectas que sirven para abrir herriz herriz komunikatzen, antzinaroko historiak borrokak a un lado utzita, orgullosos del legado. En todo el territorio quieren que reine solo la lengua de un gran imperio. De ella estoy orgulloso, la canto y le doy mimo, y no por eso me obstino. Porque eu quero falarvos a beleza ensinarvos que estar xuntos non é un perigo. Que estar cheo de historia, ter una lingua propia, é algo que debe ensinarse. Tres universos juntos con imágenes perfectas que sirven para abrir, para hacer falar a os nosos povos. Antziñaroko historia corroca a un lado utzita, orgullosos del legado, orgullosos do legado. Se aceptaránlo en todas esas cavernas, que tenemos algo grande, algo bueno, algo diferente. Que parlar una altra lingua non es motiu per combatre, sino per estar junts i germanar les cultures. Quatre universos junts amb imatges perfectes que sirven per abrir, facer falar als nosos povos. Antziñaroko història corroca a un lado utzita, orgullosos del legado, orgullosos del legado, orgullosos del llegat, gure ondaretatik arroa. Perekilan bian, hijoa, baina ondo bukatu behar deo. Oskar, artista utza aiz. Ze ona, ze ona. Gaina, lau, ze bat izkuntza bota dituko hor? Euskeraz, erderaz, katalanez eta gallegoz. Ona, ona, oso polita egia zan, ze ona. Claro, bueno, topatu nahi badego, zu gure txian torri bihar basea joten, non topatuko zaitu? Nola,
o nundik noa ebiliko zen, ez dakit kontzertu da eskazun uda honetan. Bueno, ez momentu ez daukat eus, baina, bueno, han Madriden segura eski igual baten bat egin gugut ezakiten baiatzen dola dokainan. Baina, bueno, gero sare sozialetan, ba, YouTubeen dago Oskar Goiko bezala, Goiko noski baiatzenko karekin. Madriden, ez que Madriden esan bar da, baina, hemen ez. Zuberrik, eta gero Instagramen baitare aktore bezala, Oskar barra Goiko etxea. Vale. Arroba, eta Isakin. Eta Isakin, eta Karekin, bai, duzki. Eta gero musika arloan, baitare, Goiko Music. Goiko Music. Arroba, Goiko Music. Egia esan, oso abotz earra, barroño sartzean da ritmo earra. Gero Corte Inglesen. Eta gero Corte Inglesen, tuntunian, eta leku guztintan. Bueno, egingo deuna da, azkenen goikutua jarri gure platerai. Hemen txe peresi, a ber, hau xepolita da, hola. Hola, xe jarriko jo. Eta behitu, Goiko Etxea, Oskar Jauna, ze plater, bere zilein deun, bilion artian. Ezkerrik asko nire etortze batik, eta sí. Jarraitu hotza jartzen, da musika iten, da oixe. Guri goxatu erazten. Ezkerrik asko. Mi esker. Agur laguna. Aio. Iar arte. Aio.